Kontakizuna eta katarsia izan dute izpide, Arkaitzkanok eta Pili Zabalak, torturaren aurkako astearen baitan, Zizurkilen antolatutako hitzaldian. Kanok eta Zabalak artearen garrantzia nabarmendu dute saminaren aringarri gisa. Aurkitzen dudan formula, gero ni idazten astera, astea almentzen idena da, ni kontatuko ditut benetako gertaera batzuk, laroi garren hamarkadan gertatuak, edo haien oso antzekoak, baina gertaera hauek islatuko dira fikziozko pertsonaia batzuen ispiluan. Pertsonak nolakoak ziren, zeintzu ziren bere ezaugarriak, zeintzu ziren bere afizioak, zeintzu ziren bere ezaugarri fisikoak, hori ez zaitain beste inporta. Nik hor fikzioa erabiliko dut. Baina gertaerak, publikoki gertatuak, sententzian daudenak, egunkarietan eta emerotekan daudenak, horiek izango dira benetakoen oso antzekoak. Fikzioaren abantailak, esan nahi du, askatasuna, inor egonetzen lekuetan gertatu zena kontatzeko, edo norbait egon arren, norbait horrek kontatu nahi izan ez zuena, edo ezin izan zuena kontatzeko. Eta bi horiek elkartzen ditudanean, sortzen dira Soto eta Severio, Lasa eta Zabalaren itzal modukunak. Gaur egizten dira, Soto eta Severio fikziozko pertsonaia dira, ez da erabat egia. Fikziozko, nik bere ala jabetzen ez dutela hitz egiten fikziozko pertsonaiek bezala. Ez diela konportatzen fikziozko pertsonaia bezala. Diferentia dira, nik orain arte landu izan ditudan pertsonaietiko oso ezberdinak. Lehenbiziko kapitulo da oso kapitulo korporala, oso kapitulo... Claro, zertaz ari gara, lehenbiziko kapitulo ari gara lurpetik ateratzeaz, ari gara berpizteaz. Berpizte ari eta gogorra da. Lurpetik ateratzea ezin du gauza erresa izan. Horregatik da den bezalakoa, ez. Amesgaizto bat bezalakoa. Da nahasia, da lur jauzi bat bezala, ez. Memoriarik ez daukan personaje bat saiatzen da gogoratzen, saiatzen da nahastu egiten da narratzailea, pertsonaia, bere ahotsa topatzen ari den norbait da. Bere gorputza berriro lurpetik atera eta bere zatitxoekin bere gorputza derrosatu egiten duen norbaiten historia da, ez. Eta horrek ezintzuen erresa izan. Bai, hasierako kapitula oso gogorra, oso. Baina nik beti esaten dut, eta Arkaitzi eta Gurutzeri ere elkarrizketa egin zigunean, beti esaten dut gauza bera. Bizitza asko zen gogorrakoa izan da. Asko zen. Gure bizitza oso gogorra izan. Eta desagertuak egon ziren 11 urte eta guztia bete horiek izan ziren, eske ezin duzu jakin norainoko samina sor daitekeen pertsona bat nahita desagertzen duten. Novela irakurtzen zenuenean alderaketak ditu. Bai, hori, eta nik normalean novela irakurtzen egin nintzen bitartian Gurutzekin hasten nintzen kapituluak aipatzen eta esaten nion, eta hau da, eta Soto, Federio, eta Lazkano, eta nik beti esaten nion. Horiek dira, Josin, eta Ramon zagaztu beltza, eta da hori. Eta, bueno, ba, kontatzen izkion gauza, agertzen dira gauza hauek, eta edo, adibidez, Fontetxa, ez dakiz derre, eta bai, hain garbi ikusten duzu, eta esaten nion, bera gurutze, nire bizitza izan dala, nire bizitza hor irakurtzen ari naizena. Eta, bueno, berarekin gauza asko komentatzen ditu. Baina netzat izan zen, agian nire bizitzaren garai horretan irakurri nulako, hau da, nik ja laguntza askatzera joan nintzen, lan terapeutiko bat egin nahi nuen, eta liburuan lagun nahi nuen. Liburuan beti esaten zuen, asko eta errepikatzen den esaldiak. Pentsatzen eta esaten dut, ez diren gauzak. Gu horrela ez zitu ginen, edo behintzat nik, eta nik irakurtzen ditun gauzak, behatzen nun, observatzen nun, komunikabideetatik jasotzen ditun berriak, albisteak, baina sentimentuak, eta historia kontatzen zanean, baina gure sentimentuak, baiten idatzita bilduta daude. Nik alae beti pentsatu dut, gogoratu nahi dudala noski, salakin dolet, aldu dan toki guztietan, posita posianik eta hainbeste euskaldunei egin dietena, eta estatu espainolak
egun oraindik onartzen ez duena, baina nire anaia nintzat jarraituko da izaten anaiko iluna, eta gogoratu nahi dut zan bezala joa. Zeta, hori, katarsia hori da ez. Emozioaren bidez, gainditzea, gainditzea edo behintzea, berriro sentitzea trauma bat, baina trauma hori sentitzea ia representazio baten barruan eta ritual baten barruan eta ritual horrek gainditzen duela. Edo laguntzen duela beste modu batera aurre egiten horri, ez? Zauri batzuk ez dira sendatzen esan dugu, baina ezin dugu pentsatu zauria gure bizitza osoa zuzenduko duela. Ez, zauri hori ezin dugu aztu, ezin dugu bizkarra eman, orduan zer egiten da. Nola bizitzen gara hori. Egiten zait, hor bere xumean, ezin diogu arteari eta teatroari eta literaturari funtzio hori dana eman. Ez gaite zen hain xaloak ere izan. Baina betetzen duela funtzio bat, ez daukat dudari. Orduan, horretarako noa, horretara nindoan, literatura zertarako balio du, bueno, ba, pixkat kontzientzia zabaltzeko, pentsarazteko, hausnarketak egin. Eta zinema zertarako balio duen, adibidez, filma egin behar dutena, gidoia irakurri dut, filma gogorra, pasarte batzuk gogorrak izango dira, baina iruditzen zait importante izango dela, askok jarraitzen, ukatzen jarraitzen duten asko hoiek ikustezaten zerbait tortura. Eta torturatu batek zer jasan behar. Fikzioaren ildotik, azkenean iragana sinistarazuna digute dela zerbait finkoa, fosil bat, iragana ez da fosil bat. Eta iragana aldatzen doa. Iragana oso zaila da harrapatzea eskuekin. Iragana aldatzen dihoa, iraganaren interpretazioa aldatzen doa neinean. Eta pelikula batek, eragin dezaken zirrarak, lehen hitzete genuen arte disziplina diferentek eragiten duena da, iragan hori aldatzea, iragan horren. Iragana ez da argazki finko bat, ez. Horrek ibokauta gaude, iragana aldatzen doa. Eta guk aldatu dezakegu iragana, iragan horren interpretazioa. Nola lagundu dezake horretan fikzioak? Fikzioak dauka faena bat realidadaren ondoan, da fikzioa koherentea izan behar. Realidadeak ez. Realidadea realidadea da. Koherente edo inkoherente berdin da. Gertatu da. Horregatik, enpilik izaten zuen, karo, askoz gogorragoa izan da gure bizitza, jakina. Gertatzen dena da, fikzioa ardura hartzen duenean, realitate bat kontatzearen ardura, gauza asko aldatu egin behar dituzu, kendu egin behar dituzu, leundu egin behar dituzu koherentziaren mesedetan. Realitateari buruz idazteko trabarik handiena, horrekoan Xabier Montoya ere izaten zuen, elkarrizketa batean, realitatea bera da. Zerrealitateak ez dauka koherentziaren baldintza bete beharri, baina fikzioak bai. Ta, hau ilustratzeko kontatuko dizuet pelikula txar bat, baina historia interesgarri bat daukana atzean. Ta zen, Indochinan torturatu zuten soldadu ingles baten historia. Bizitza izorratu diote betirako, eta 30 urte beranduago aukera dauka mendeku hartzeko. Benetako historia batean oinarritutako historia omen. Bidaiatzen du Indochinara eta topatzen du bera torturatu zuen gizona. 30 urte beranduago lanean, non eta torturak zertan, zer tortura egiten zituzten erakusten duen museo bateko gidari. Nor hobea torturaren museo bat esplikatzeko torturatzailea bera bai. Orduan tipo honek itxoiten du mendeku hartzeko museoa izten duten arte. Eta paparretik harrapatzen du tipoa, 30 urte pasadira, edo bergeia. Konturtzen da, azteko eta bain ez duela ezagutzen, ez da gogoratzen. Beste bat gehiago zen. Kontatzen dioren historia jabetzen da, ah. Eta torturatzailean reakzioa hor da, vale, egintzazunerekin nahi duzuna. Hartu mendeko. Torturaren tresnen museoan daude. Ze leku hobea mendeku hartzeko, bera torturatu duten leku horren replika ura baino. Eta hortan hasten da. Hasten da jipoitzen. Baina hasi orduko
jabetzen da, horrek ez diola inolako satisfaziorik ematen, eta are gehiago nazka ikaragarria eragiten diola. Orduan, eta hau da, pelikulako gauzarekin interesgarriena, zer egiten du gizon honek? Egiten du torturaren errepresentazio bat. Hartzen du bere torturatzailea eta eramaten du tresna batetik bestera, berari eragin zizkioten tortura ezberdinak, gogoratu arazi egiten dizkio, humilatu egiten du intimoki, baina pribatuan, bien arteko kontu bat. Baina ez du benetan tir torturatzen. Egiten duena da, tortura hura antzerki dio. Eta besteari eragiten dio, banan-banan tortura tresna batetik besterako itinerario bat, eta ia. Antxe usten du, eta ba. Nola amaitzen da pelikula, modu erabat inkoherentean, pelikula amerikarra da, Nicole Kidman, protagonista, Colin Firth. Torturatzailea eta torturatua lagun bilakatzen dira eta beraien familiekin badoaz piknik bat hartzera, mendin. Eta bukaeran jartzen dizue, benetako historia batean oinarritua. Ja. Nahi duzuna. Ba, behar bada gertatu zen. Behar bada realitatean, holako gauza impensableak gerta daitezke. Realitatea koherentzia ez delako. Baina pelikula batean, ezin duzu hori kontatu. Inork ez duelako sinisten. Unbadaude gauza batzuk edo onegiak direlako, edo gogorregiak, gordinegiak direlako, fikzioak ukatu egiten dituenak. Argi galdetzeko, Lasarte Zabala kasua gogorregia da, bere horretan fikzio bihurtzeko. Behar bada bai, talentu mugatua daukan pertsona batentzat. Hau da, orduan eta talentu handiagoa duki, ba, behar bada ez da ingo gorra, eta sinisgarria egin dezakezu, baita sinisgarriena ez zena ere ez. Ba, ni baziren detaile batzuk, jakinarren, fikzioan, ez ziatenak funtzionatzen, eramaten induelako beste garai, lazgarriago batera, edo beste esfera batera, edo personaje batzuk gehiegi iluntzen zitzaizki dalako. Bukatzeko nahiko nuke Txileko, Txilen ikusitako zerbait kontatu, baitare gaur hitz egin dugun, kontu honekin guztiarekin, eta da monolito bat dagoenaan, ez? Nola baitare bisible ikusgarri egin gertaerak gure kaleetan, eta ez? Nola egiten da hori? Eta hor badago gauza asko, lan asko egin da memoriaren museoa dago, Santiago de Chile, en fin. Zenbait kontutan gu baino aurreratu dago daude. Eta badago Villa Grimaldi izeneko leku bat, detentzio eta tortura zentro bat zena, gauez. Baina egunez, aisialdierako leku bat zen. Eta koronelen eta generalen eta azten piztina txiki bat. Eta Pinocheten erregimenaren bukeran, bueno, dena eraitsi zuten eta ez zuten arrastorik utzi orduan rekonstruzio bat egin zuten, ezta? Eta hor bada, kubo antzeko bat, txikia, iluna, atetxo bat daukana. Eta sartzen zeanean bertara, entzuten duzu itxasoko soinua, solatu bat, entzuten dituzu. Eta dago iluminatuta ba, itxaspean bazina bezala, oso argi gutxirekin. Eta baude vitrina batzuk, ezur eta harri txikiz osatuak, ez? Eta bueno, ez badakizu ezer, ba, eman lezake antropologia museo baten monolito bat dela. Agero, kontatzen dizute zein den, bertan dauden ezurtxo hoien historia. Ez? Momentu batean ikuste duzu errail zati erdoildu bat. Trenbideko errail zati txiki bat. Tarduan kontatzen dizute, jakina, ba, Atakamako basamortuan bezalaxe, itxasora ere jakina denez botatzen zituztela. Baina itxasora botatzen diren gorpuak flotatu egiten dute. Urra zalera ateratzen dira. Azalera ez zitezen zer egiten zuten. Errail zatiak lotzen zizkieten bizkarra. Eko entzun gabe neukan. Eta Villa Grimaldi ondoan bazen altzairu etxe industria bat. Eta astero eta sistematikoki zeuzkaten atxilotuen arabera enkargatzen zituzten hainbat pieza, hainbat metro. Moztuta.
Eta azkeneko urteetan, ari dira urazpian, urazpitik ere, erreskatatzen eta bilatzen, ezurrak eta arrastoak, eta momentu batean ikusten duzu, errail zati bat, eta errail zati horretan sartuta, botoi bat. Eta hor zaten ari kubo horren barruan, ezur txiki horiek ikusten, botoi bat errail zati batian, histori hori entzuten, hombre, txasen dut, Santiago de Txileko eskoletako umeak eta eramate dituztenean area, eta ikuste dutenean hori, eta entzuten dutenean historia hori. Ba, zertarako balio du honek guztia, zertarako balio du artea, zertarako balio du monolito batek, ba, hortxe ikusten da argi.